Juntsek egindako azken mugimendu horren gainean ere galdetu nahi dizut, izan ere hori orain militantziaren eskuetan dago bozketa hori, gobernuarekin harremanak puskatzekoa. Zein balorazio egiten duzu EH Bildutik? Bueno, guk beste herri batzuk hartzen dituzten erabakiak errespetatzen ditugu. Eta beste herri batzuetako alderdi zein ordezkari politikoak hartzen dituzten erabakiak bai. Zentzu horretan Juntsek hartutako erabakia errespetatzen dugu dudarik gabe. Jakina da hori ez dela gure posizio politikoa, jakina da hori ez dela EH Bilduren posizio politikoa. Hori esan da, gure ustez, beharrezkoa da inbestiduraren gehiengo bat berrosatzea. Beharrezkoa da bide horri bat guztion artean adostea, eta beharrezkoa da bide horri horrek Katalunia zein Euskal Herrirako gauza onak ekartzea. Eta beharrezkoa da ere bai, bide horri horrek ere bai, estatuaren plurinazionalitatearen gaiari heltzea behingoz. Hori esan da ere, gure ustez, ze gertatuko da hemetik aurrera? Bueno, momentuz legealdia jarraitzen du. Gobernuak adierazi du konpromisua legealdia jarraitu dezan. Eta aukera leihoa irekita jarraitzen duen bitartean, guk lanean jarraituko dugu. Lanean Euskal Herria, zein Euskal Herritarren interesak mailaren gainean jartzen. Moncloatik saiatu dira, ez da normaltasun irudi hori oraindik ere ematen, berretsi dute behin eta berriz, orain arte bezala lanean jarraituko dutela, bozketaz bozketa negoziatzen, partekatzen duzu, irudi edo iritzi hori? Bai, guk aukera leihoa zabalik jarraitu dezan interesa badugu. Gure ustez, alternatiba, hau da, PP Voxen gobernu bat, oso txarra litzateke Euskal Herriarentzat eta oro har ere bai. Orduan, guk esan dugu, orain arte eskuina eta ultraeskuina gelditzeko printzipioa konpromisoa bagenuela, eta konpromiso hortan berresten gara. Baina uste dugu ere bai, gaur egun jada hori ez dela nahikoa. Eta zentzu horretan, zentzu bat eman behar diogula legealdi honi. Zein da zentzu hori? Bueno, esandakoa, gure ustez, eraiki behar dugu guztien artean gutxiengo bide horri bat. Eta gutxiengo bide horri horrek heldu erantzun behar dio plurinazionalitatearen gaiari behingoz. Garaia bada, estatu erregimenarekin pizkanaka amaitzeko. Baina egia da orain investidura bloke horrek edo galdu duela gehiengo hori, beraz, posiblea da horrelako bide horri bat sortzea? Bueno, egia da, Juntsek adierazi du presupuestoak ez dituela babestuko, baina egia da ere bai, datozen aste hilabeteetan hainbat eta hainbat lege pasako direla Kongresu zein Senatutik, eta gure lana izango da orain arte bezala lege horiek hobetu eta lege horiek Euskal Herria zein Euskal Herritarren interesen alde kokatzea. Eta uste dugu, iruditzen zaigu, guztien arteko lan hori, guztien arteko gutxiengo bide horri horren lanketak eraman bar gaituela berriro ere egoera batera zeinetan kapaz garen guztien artean aurrera pausuak ematen jarraitzeko. Orain bai, segurutzat ematen dela aurretik susmoa zena, hau da aurrekonturik ez dela aurrera ateratzeko. EAJaren hitzetan entzuten genuen horrelako gobernu bat ez dela jasangarria denboran, EH Bilduren aldetik zenbateko biziraupena ematen diozue Sánchezen gobernuari? Bueno, guk nahiko genuke aukera leiho hau ahalik eta luzeen jarraitzea, aukera leiho hau datozen urteetan ere bai errepikatzea. Gure ustez, alternatiba askoz ere txarragoa da gure herriarentzat eta askoz ere txarragoa oro har. Orduan gu lanean gaude eta lanean jarraituko dugu bide horretan. Orain gutxi ibili gara bilerak egiten, aldebikoak egiten, investidura bloke hori osatzen duten alderde diferente guztiekin. Eta bilera guzti horietan jaso dugun mezua nahiko antzekoa da. Hau da, beharrezkoa dela guztien arteko bide hori adostea. Hau guk esaten genuen Juntsen erabaki hau baino lehenago ere bai. Hau da, guk denbora daramagu esaten legealdi honi zentzu bat eman behar zaiola plurinazionalitatearen onarpenaren zentzuan. Eta hortan jarraitzen dugu.
Elejabarrieta jauna, 24 ordu barru begi guztiak senatuan egongo dira, bertan izango baita Pedro Sánchez Espainiako presidentea, koldo auziaren ikerketa batzorde horretan parte hartzen. Hitzordu horretan, zerk izango du pisu gehiago? Egia bilatzeak edo antzerki politikoak akaso? Bueno, guk argi daukagu, ez? Lehenik eta behin esan nahiko nuke EH Bilduren posizioa dela ustelkeriaren aurrean tolerantzia zero, ez? Eta, bueno, EH Bilduk ez du izan bere historia ibilbide luzean korrupzio kasu bat bera ere, ez dira asko hori esan dezaketen alderdi politikoek, eta orduan gu lasaitasun horretatik, printzipio horietatik, irmotasuna eta ikerketa sakona eskatuko dugu korrupzio zantzu bat dagoen bakoitzean, orain ere bai. Baina hori esan da ere, gu bat gatoz esan duzunarekin. Gure ustez hemen atzean badago operazio orokor bat. Hau ez da ikerketa batzorde soil bat. Operazio orokor horren helburua bada Pedro Sánchez eta PSOEren gobernua kalera botatzea. Oroitu dezagun duela horren beste Jose María Aznarrek esandakoak. Berak adierazi zuen krisi konstituzional sakon baten aurrean gaudela eta estatuaren etorkizuna kolokan dagoela eta deialdi bat egin zuen esan dezakenak esan dezala, egin dezakenak egin dezala. Eta gure ustez ikerketa batzorde hau bada operazio orokor horren instrumentu bat. Eta PPek erabiliko du biharko eguna berriro ere gezur eta irainen bidez saiatzeko Pedro Sánchez eta gobernua kaleratzen. Eta uste dugu ez duela lortuko. Zuen kasuan, EH Bilduren kasuan, zuk izango duzu galdera horiek egiteko ardura. Alderdi Popularraren aldetik baia da, aurreratu dituztela pixka bat zintzuk izango diren gaiak, ez ordea ze senatarik izango duen ardura hori. Zure kasuan, non jarriko duzu azpimarra? Bueno, nire kasuan edo gure kasuan guk helduko diogu ikerketa batzordeari eta biharko egunari aipatu ditudan bi ikuspegi horietatik. Batetik, ustelkeriaren aurrean tolerantzia zero, eta guk horretan irmoak izango gara, egiten ari garen bezala, orain arte. Eta gero bestetik, adieraziko dugu eta ditzera emango dugu gure ustez guzti honen atzean badagoela operazio orokor bat, estatu kolpe moduko bat, Pedro Sánchez eta PSOE gobernutik kanpo botatzeko. Eta horretan bi gai horietan zentratuko naiz. EAJaren kasuan hasiera-hasieratik baztertu dute ikerketa batzorde honetan parte hartzea, biharko hitzorduan ere bai ikusmina handia izan arren, esan dutelako ez dutela zirku horretan parte hartu nahi. Noizbait planteatu duzu horrelako estrategia ere hartzea? Bueno, guk ikerketa batzorde honetan eta instituzioetan oro har, instituzio espainoletaz ari naiz, saiatzen gara parte hartzez konbentzionala egiten, ez normalizatu egiten, eta argi daukagu ikerketa batzorde hau zertarako sortu zen eta zertarako bideratzen ari den. Esan bezala, operazio handiago baten parte bada. Eta gure parte hartzea orain arte ikerketa batzordean ez da izan bat ere normalizatua. Hala ere gu bihar uste dugu, eta horrela erabaki dugu, garrantzitsua zela bertan egotea, bertan gure iritzia ematea eta bertan azaltzea nola ikusten ditugun gauzak gure ikuspegitik. Estimatzen da 7 orduz luzatu daitekela saioa, talde guztiek denbora agortzen badute. 7 ordu horien ostean, zein gustatuko litzaizuke izatea emaitza? Bueno, ez dakigu zenbat iraungo duen, egia da talde bakoitza 50 minutu dituela hitz egiteko, egia da ere zenbait taldek ez dutela hitz egingo, eta orduan, zehatz zenbat iraungo duen ez dakit, baina luze dator. Orduan, esandakoa, PPek eta ez dute bilatzen egia, ikerketa batzorde honen bidez, ez dute bilatzen ustelkeriarekin amaitzea ikerketa batzorde honen bidez, bilatzen dutena da Pedro Sánchez desgastatzea. Eta nik esango nuke, azkeneko bi legealdiak oso goraberatsuak izan direla. Denetik gertatu dela. Eta Pedro Sánchezek erakutsi du orain arte behintzat erresistentziarako kapazitate handia. Nik bihar uste dut kolpetuta aterako dena badela PP eta Voxen estrategia politikoa gobernu honekin amaitzeko. Aipatzen zenuen, kaltetuta Alderdi Popularra aterako dela, kasu honetan duela minutu etxe batzuk Kongresuko pasilloetan Gabriel Rufián entzuten genuen esaten Pedro Sánchez bera ere
auspotuta atera daitekeela, ikusita zein izan daitekeen Alderdi Popularraren estrategia. Ados daude edo gehiegizkoa iruditzen zaizu? Bueno, guk ez ditugu espekulazioak egiten, ikusiko dugu zer gertatzen den bihar, guk argi daukagu zertara doan eta zer helbururekin doan eskuina eta ultraeskuindarra ikerketa batzorde hortara, eta argi daukagu ere baiz zein den gure posizioa eta zer den bihar adierazi nahi duguna. Orduan ikuspegi horretatik, ikusiko dugu bihar zer gertatzen den. Ez ditzagun gauzak aurreratu. Ikerketa batzordea duela urte terdi jarri zen martxan, 90 pertsona baino gehiago da pasa dira bertatik, eta okerrez banago Alderdi Popularrak onartu du beste 6 hilabetez luzatzea. Zentzua du hainbeste luzatzeak edo jada galdu du zentzu hori? Begira, Senatuan Alderdi Popularrak gehiengo absolutua dauka. Eta Alderdi Popularrak erabiltzen du Senatua nahi duen bezala. Okertzen ditu gauzak, arautegia moldatu du, eta ikerketa batzorde hau ere erabiltzen ari da bere interesen arabera. Orduan, luza dezake 6 hilabete edo beste 6 urte nahi badu. Baina gure ustez, hemen borrokatu behar dena da PPek eta Voxek gobernua eskuratzeko izan dezaketen aukera. Hitzordu horretatik kanpo eta aipatu duzu Alderdi Popularrak gehiengo absolutua dela, beraz zuentzako plaza komplikatu xamarra izan ohi da Senatua gauzak aurrera ateratzeko. Azkenean blokeatu duena, azken asteetan Alderdi Popularrak izan da, abortuaren eskubidea adibidez konstituzioan txertatzea. Zuek nola bizi duzu egunerokotasun hori? Ba, imagina dezakezunez, esan dut, Senatuan PP gehiengo absolutua dauka, eta Senatua erabiltzen du inolako errespeturik gabe, dekoro instituzionala, dekoro parlamentarioa, eta holakoak kontutan hartu gabe. Bakarrik eta soilik bere interesen alde, gezurra, iraina egunerokoan ditugu. Eta gu hala ere, badakizue, Kataluniako Eskerra Republikanarekin talde parlamentarioa osatzen dugula, Senatuko 3. talde handiena garela, eta zarata guzti horren aurrean lehenik eta behin guk ez gara kikiltzen eta ez gara isiltzen. Eta egunerokoan saiatzen gara, eta uste du lortzen dugula, Euskal Herria eta Euskal Herritarren interesak mailaren gainean jartzen une oro. Baina giroa eta harremanak oso zailak eta oso kaskartuak daude. Orokorrean, Lejabarrieta jauna, Kongresuan gertatzen den guztiako jartzun handiagoa izaten baitu orokorrean, baina egia da, Senatuan ere, tirabira garrantzitsuak izaten dituzuela. Bai, esan dut, azkeneko 2 legealdiak arraro samarrak izan direla oro har, denetarik gertatu baita, baina esango nuke ere bai, Senatuan izan ditugun 2 legealdi hauek ere berezi samarrak izan direla. Aurreko legealdian Feijóo zela Senatuko bozeramailea, eta horrek fokoa jarri zuen Senatuaren baitan. Ez da ohikoa, oposizioaren burua Senatuan egotea eta ez Kongresuan. Eta oraingo legealdian, Kongresuan ez bezala, Senatuan PP gehiengo absolutua baduela, eta orduan erabiltzen du gehiengo absoluto hori ahal duen bezala, ezer inporta gabe, behin eta berriro, gezur eta irainen bidez, gobernu horren kontra egiteko. Gorka Lejabarrieta EH Bilduren senataria, eskerrik asko hemen egun honen izateagatik. Eskerrik asko zuei. Hortxe, Senatuan izango dugu arretagunea 24 ordu baino gutxiago, 23 ordu barru, izan ere bertan izango da Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea.